Nor pentsetan dozu izango dala? Hemen heldu gera. Ni Pedro Fidel Legarreta markaidanaz, eta izetez gamiztarra, gatik ere eskondu nintzen, da oin gatiken bizinaz. Olentzero begi gorri. Olentzero ikia bere eskartu sostean nintxe dela 3-4 urte, eta bueno, bai zanutzean da posik ikin dute, inbar duten ezera, biharra Olentzero moduen, eta higez lehela moz eskolan umiakaz bere bai, bestiatan plazan izaten da eta beten duitzen dugu, apurbete umiak hain posik ikustia noperari Olentzero moduen. Pastan dana higez pasazten eskolako sarrentxuek eskolan ezetu inen dula, norna zen. Tesatu zoztea, zu Pedro Fidel zara Olentzero barik, zatu zuzten batek. Igan berendatzeko botilanoaki. Nik atiken euskari apurbet ilun ikusten do. Ze dakizian apere erdere iken dure, eta neuri bere pene moten dozte euskara dakizianak erdera zeiken. Ustantzien izin monetik geure errue euskaria galduten bada, ez duleko erabiltzen dakikuno. Eta dakikunok erabiltzen ez badu, gatxe izango da aurrera ez dakizianak euskara segitzea. Ikatz egitera. Bai, ni euskara zeikeko eta lagunduteko presnau eta gobizi izimonaz, geure euskarian, geuke haitxe eta magandik ikiziren duen euskara.